Erabaki erresa izan da edo ez? Bueno, azkenean zaude denak probatzen eta nik uste zaila dela, Pero gainera naiz eta sagarra sartu tarten, nik uste dut gainera gustuak azkenean, pues ez dakit diferentziatzen ni batetik bestera, eta denak ardi gazta izanik, pues ez dakit esateko. Denak orokorrean onak, bai. Tartin igual, zerbait sartuta edari pixketere, komeni, baina bueno, ongi, bai. Zaila da erabakitzea zein den egokia, azkenean. Egin duzu bat eta tira. Hoi da, ni sartu dut zenbaki bat eta listo. Arrasongi, mire esker. Eta jo ere, arte. Bueno, erabaki erresa o zaila izan da? Zaila, erabaki, zaila. Baina ja, pentsatu dugu ja, Erki, arrasongi. Arda eskatzen baitu, hori gehienok eskatzen duenak notatuko dugu. Erresa izan da edo zaila aukeratzea? Erresa. Erresa? Eta zein da gehiena gustatu zaizuna? 27. A ber, irabazten duen. Geratu 72. Eta gustatu zaizu gehiena? Bai, hau Zergatik, zer da gehien gustatu zaizuna gaznatu? ez dakit zaporia edo. Ongi, mire esker. Bueno, erresa o zaila aukeratzea? Bueno, bai, dena berdin txertu, baino ez du erresa ez. Ez du bat Ez du erresa. erresa? Ez. Epailera netan aitzea, ez? Ez, hombre, bai, denagonak, denagonak, bai. Bueno, nahi ba. Bueno, Florentino, zer, animatu zate, ez ere? Bai, animatu gara kustera, ber. Gozeture bai, Bai, bueno, eta orain denak neurtu beharko? Bueno, a ber, dena probatzeko sobera da, bino, bueno, inale egin dugu, ez? Erki. Erki. Aipatu diguzu, zenbat gazna aurkeztu dire, denetara? Gaur 13 gazna. 13 gazna esne propioarekin eginda eta ardi latzana. Dena Nafarrokoak edo... Nafarroko, Nafar guztietatik eta bastandarrak ere badaude, Urbasakoak eta beste alde guztietatik, baina Nafarra guztiak, bai. Da jendeak aurten gainera epaimaia, popularra. Popularra, bai, hemen jendeak probatzen ditu 13 gaztak eta gero gehien gustatzen zaion jartzen du hor paperiton eta gero zenbatuko ditugu. Beraz, jendea unitzea ira parte hartzen edo nola? Bai, pizkata parte gaude, baina bai, lehenengo orduan jendea hemen egon da itxaroten eta hasi dira pasatzen eta, bueno, ja hortik ibiliko dira zerbait edaten ere, baina, bueno, bai, gustora. Hauzen dena den hemen zaudete Hacienda Ferian tokian, nola Haciendaik ez den, pentsatzen dut alde honetan jende gutxiago ibiliko da beste urtetan. Hori da, pena aurten hau gertatzea, eta baina, bueno, hala eta guztiz ere jendea pasatzen ari da, así que posik. Bueno, eta orain sariak... Bai, ordu batean edo, ordu biak laurden gutxitan edo, saiatuko gara ematen eta zenbatuko dugu eta hortik aterako dira lehenengo hiruak. Arazoki, mil esker. Dale, zuei, venga. Zaila edo erresa? Zaila.
Zaila, gazna uniz gustatu zaitzu edo izan duzu zalantzaek? Zalantzak ditugu, bai. Bueno, ezken mila. Zein duzuzuk ere gazna daztaketa, zaila erreixa izan da. Justu dut, lertzekin. Eta biekin, bai. Joan da. Eta akordeora jatu zate? Bai, berai gustatu zaio bat, azkenekoa, eta Hori da, gustatu du, bai. arras ongi. Bale, mineskere. Bai. Bueno, erreixa edo zaila izan da erabakia? Zaila. Gustatu zaizkitzue gazna? Asko, gainera. Minesker. Gustatu zaizkitzu edo? Zein azkenean zaila aukeratzen, ez da? A ver. Bueno, erreixa o zaila aukeratzea? Bueno, bai aukera, justo, bueno, baki duzu. Gustatu zidena gehiena izan 72. Zuri 72 gustatzen? Zaun arras goxo. Ara, ongi. Bueno, erabaki hartzea erreixa o zaila? Erreixa. Ez da erreixa? Podéis con 2 euros os doy un ticket, probáis en qué quesos. Probatzen dituzu guztiak eta gehien gustatzen zaizuen azkenean jarri eta gero. Eso. Izan da aukeratzea? Zein dela berena? Irun hartzen ibili naiz. Hala. Eta, bueno, erabaki den lehenengo puntuazioa eman diotena, errepikatu eta berarekin gelditu nahi. Arras ongi, minesker. Bai, bueno, da, ze sari banatzen dire? Bueno, 3 sari dira, lehenengoa txapela, trofeo eta produktuen sorta bat. Bigarrena trofeo eta produktuak, eta hirugarrena ere trofeo eta Nafarroko produktu gourmet. Bueno, aurten Hacienda ferien zenuten tokian, pentsatzen dut Hacienda ez egoteak
jendea gutxitu egin duela, ez da? Bueno, pues ez da pilatu inbeste jendea batera. Baina pizkanaka goiz osoan pasatu da jendea. Egun baino gehiago, así que neko ondo. Arazongi, Vale, esker. kasko. Lehenbiziko goze, eskertu urbildu zareten guztioi, laugarren lehiaketa urtera, eta datorren urtean ere hemen egongo garela, eta bakizue, urbildu, aurten 13, aber datorren urtean bikoizten dugun afera, bale? Orden, hasiko gara, 3. saritik. Zenbaki gazna sariduna dugu, 32, Oiarbide, Reparat, Oiana eta bere bikotea. Utxama, markakoa eta dorraokoa. Urbildu daitezela, favorez. Venga, a ver, urbildu eta niko dugu, hemen diru sobrea, horren digu diploma eta bendu kuber Nafarroko produktuak eman daizkizugu. Hemen Florentino eskutik. Marianok emango du, 76 zenbakia, Bengoetxea Lastiri, Bengoetxea Urdazubikoa. Urbildu dela. Eta lehenengo sarian, Elizondoko alkatea dugunen neinatek, emango du, zenbaki sariduna dugu 72, Jesus Zelaieta. Azpilkueta gazna, azpilkuetakoa. Listo.